Bai, uste eta aurrera pausu bat emateko garaia zala, ez, hiru partiduko aste honetan itzen genuen, goia nahi bagenuen neon, aste honetan aurrera pausu bat eman bertzala, uste ekipuak eman dula, bai emaitza aldetik eta bai sentsazio aldetik da, eta oso posi gaude. Bai, uste hiru partidu edo gehiago gazela ja partidunak iten, sinisten gure jokoan, partiduak luziak iten, eta uste kontraioa bera etortzea bigarren parte horietan, da gu fuertiak gela hor, posi gaude ditu den jokoakin, etortzea nahi den emaitzakin, eta horra jarraitu behar dugu. Hori da, temporada zena esan genuen, hemen nio nahi badeu ekainan, puru oso gura altxorra izan berdala, hemen ezin diala puntuak irezi, da uste gutxi irezi diala, da uste guendi gehiago aldeula man, eta oso posi gaude hortu. Zuei.